normalean goiz etorri zarete areatzera? Bai, zortzietan edo gutxi gora bera, zortziak eta laurdenetan. Hori esan nahi du, atzo, formal etxera. Atxo oso formal, atxo ginen telebizta ikuste, 12 arte, eta gero era, eta gaur metro hartu, eta zortzietan hemen geunden. Eta nongoak zarie? Basaurikoak. Urtero etortzen zarete tortilla txapelketara? Pasen urtean, hasi ginen pasen urtean hori, lehiaketa hau egiten, eta, animatu ginen pasen urtean, eta urten bai. Zer deko lehiaketa honek, patata tortillarena, horren beste jente erakartzen duela? Azken filan ez dakit tortillarena izango den konkretuki. Kontua da, jendea egon nahi duela lagunen artean eta hori, eta ateratzen da. Eta patata tortilla izatagatik, baizik, eta, lagunen artean egotagatik. Iso, egunon, berandu etorri zarete ala? Oraindik ere gauzak antolatzen ari zareteta? Ana eta ni bederatzietan etorri gara. Ni fijatu naizela da preparatuta etorri zaretela txapela bereziarekin. Noski, txef garelako. Masterchef Bilbo Edition. Berazuek beste lehiaketa bat propioa egin duzu. Lehiaketa propia daukagu eta gure txapelketa egingo dugu. Gure kata ciegas de tortilla egingo dugu. Nondik etorri zarie? Etorri Mungiatik. Zuek ez ari izango aurreko urtean irabazi zenduenak? Bai, egia esateko bai. Aurtengoan ere presio handia, Olako? Ja, ez da presioari. Presioa da gara iziltzea eta familiari gustoko tortillak egitea. Bestera da, guk ondo pasatzea etorri gara eta azken batean, irabazten badugu, baitu zezali, baina bai. Zer deko zuen tortilla berezia, olako sari bat jasotzeko? Berezia daukana da gauden kuadrilla eta azkenean arrautza oso onak ekartzea, genero ona, patata bebai zainduak, eta olio bebai berezia ekartzen dugu, baina gehien bada jartzen dugu mimoa eta esperientzia bebai, noski. Esperientzia badaukazuela urtero etortzen zaretela. Bai, ja dara guztia 7 urte. Eta, azkeneko bostean irabazi dugu, orduan, Beraz, hemen txapeldunekin gaude. Txapelduna oin arte, bai, aurtengoa uste zailagoa izango dugula. Gero eta jente gehiago dago, gero eta kalitate handiagoa ikusten da orokorrean, eta, guk iruren artetik, lehoko iruren artetik bat sartu eskero, posi etorriko. Maili, patata tortilla txapelketa honetan, zein da zure lana? Tortilla egitea. Tortilla egingo duzuzuk? Eta nola egiten da tortilla bat? Zer behar da? Arrautza, patata, olioa, gatza ere? Eta buelta ematea. Eta zartaian zuk buelta emango diozu ere? Adi nagusie. Gaterik gabeko mundu baten alde borrokan. Ongi etorriak anaitasunaren jaira. Sabin, ikustera edo jatera bakarrik? Hombre, noiz behinka zeo zer hartzera, ez? Zeo zer pikeu behar dalako. Da, ona torri gara lagun batzuk ikusi doguz. Eta, Maiketako egiten. Amaiketako egiten eta ardua bere apurtxu eta hartuten, ez? Botatik. Beraz, ez duzue udaletzean kuadria egiten eta olako batean parte hartzen, Noiz behinka egiten dugu, baina ez gara ina ausartak ez da konkurtzotara aurkezteko prest, ez? Baina, ikusten duzunez, hemen EAJ-ko alderdiko zinegutzi guztio gauz, eta ikusiko dugu bezalako giro dauen, eta gero lotuko gara baita ere, jurauen ikusteko berzelako nivela daukagun, baina ikusten danez ja nahiko ona dau. Ikusten dut ja dagoeneko patata tortilla egina dagoela. Zuenak kipula asko dauka edo zein da zuen patata tortillaren sekretua? Patata morea. Patata morea. Hori da patata morea, bai. Nondik dator Eta nondik zer dela eta patata morearen aukeraketa? Bere hortuan landatzen ditu eta berak etxetik ekarri ditu.
Beraz, etxekoak, konfidantza osokoak, da, bueno, super gozoak. Bai, itxura ederra dauka patata tortilla, kipulapilloa, piper berdeakaz, gorriakaz. Bai, eta gero jarriko dio eskiogu patata gehiago. Dekoratzeko egingo dugu Marijaiaren aurpegie. Nongoak zarete? Bera Gasteizkoa eta ni Bilbokoa. Eta egun pasa etorri zarete. Ez, ni hemen nago eta bera etorri da, jaiak ikustera, eta esan dio, venga, animatzen gea, eta esan du, venga, eta hemen gaude. Erori zaigu dana, lehen, eta orain, ja, hor dago... Konpondu duzu, ez? Bai, baina erori zaigu mai guztia, osea, sartagia, dana, osea, brra. De repente izan dale. Esta noche es de fiesta, vete conmigo morena, la rumba está buena. Hay tequila y Zenbat patata tortilla aurre ikusten dira gaurkoa? Ba igual, laureun de berrogeta mar, hori bilko gare. 450, eta epaimaiak orduan komplikatu eukiko du. Oso zentzilloa da. Bai, nola egin daiteke ba? Lehenengo, la vista. Gero, koipetzu badau. Erditike bai. Arrautzia berantzea uste bada, pun, fuera. Eta gero azkenean zer probatzen dira? 21, ebe... Akauen, bai, 21, nik... Tortilla lehiaketak horren beste arrakasta izateak izango du tortilla bat egitea erreza dalako. Bai, tortilla bat egitea normal erreza da. Gertatzen dena gero, edozein lekutan edosi aldozu arrautzak, patatak, laster egiten da, laster, segun zenolako tortilla tamainoa. Baina, oso norbait ez badau prestatute bai sukaldean aritzen, ala bebe egin aldeu tortilla bat, etxean egiten den moduan, egin aldamen, bai ez, eta, azken batean suerte apur batekin, ematen badozu puntuagaz, azken batean, epaimaiak sariaren bat edo eman alizute. Zemantentzako egingo zuez gaur tortilla? Lagun egongo saria? Gero seguramente 30 gora etorriko garela. Bat izango da hemen sartuko dugu tortilla bat, osea honetako 40 zentimetroko diametroa, eta seguramente, lehengoan azkenekoan egin genuenan, 56 arrautza sartu genituen hor. Ez dakiz ema kilo, baina 3 tortilla prestatuko ditugu, beste laguna beste 2, eta gure alabak hor dauzela. Gaztiak ere, Gaztiak igez 8. saria jaso zuten, eta horten erronka da gu baino lehenago etzea, orduan... Euren gana joango, aber zer esaten da. Etorkizuna hor dakagu. Eskerrik asko. Etxean profesionalak dituzue, eta orduan zuek ere, bigarren belaunaldi horren jarraipena zari. Uste baietz. Landabe, aurrek urtean 8. geratu zineten zuek ere, ondo, ez? Bai, superposik, ja. Eta urten, nola dago lehia? Zein da asmoa, ze apostu egin duzu zuen artean? Bueno, aposturik berez, baina irabazten badugu, hobeto. Uste duzue gurasoak baino lehenago geratuko zariela? Ez. Eta zuen tortillak zer du? Berezite. Betikoa ez deko bapes berezirik. Badakizuen lehi handia dagoela, 450 patata tortilla aurkeztuko direla. 404 izango da irabazlea gurea, 404. 404. 404. Bueno, egongo gara eta sorte hon. Eta ez bada horrela, gozatu ezazu. Por supuesto, hori lehenengo gauza, beti. Eskerrik asko. Ez horregatik. Eneko, harrapatu zaitugu momentu klabean, Sí, bai, badago. Zein da momentu klabea patata tortilla? Nik uste dut orain dela. Buelta ematen. Baina hori arrasa da, nahiko arrasa da hori. Profesionala zara zu? Ne, sukaldaria nazta. Hemen sukaldari asko dabil gaurko? Baina ni profesionala, ez? Eta lehiaketa irabazteko asmoz? Nik uste du baina behitu, 4 tortilla ditu. Uste dut. Nondik etorri zarete? Gu gara Bilbokue, baina nik orain Derion bizinaz, eta... Bueno, igual, Bilbo, Derio... Bilbo mundiala. Ondo segi, eskerrik asko. Mila esker, agur. 450 patata tortilla aurkeztu dira. Bai, urtero gorantza doan ekitaldia dugu.
Eta, bueno, bakarrik ikustalditzo bat botata, ikusten da sekulako giroa daukagula Bilbon, beti ere janariagaz eta baskariagaz lotuta, ez? Eskerrik asko eta ondo pasa bueltatxoan. Honegin, ez? Bai. Eskerrik asko zeu behi. Bai. Zein da sekretua patata tortilla lehiaketa hau irabazteko? Bueno, sekretua konkretuki ez dakit egongo den edo ez. Guk ingredienteak ekartzen ditugu Artxentalesetik. Arrautzak. Arrautzak ekarri ditugu Artxentalesetik. Baserrikoak. Hori da, baserrikoak, bai. Guk Artxentalesen bai ditugu oilazkoak, oilarrak eta hori, eta, bueno, handik ekarri ditugu. Bai. Bueno, hau bada garantia bat, ez? Bai. Tortilla gozua izateko. Bai, garantia 100%, bai. Eta patatak? Arabara joan zarete pataten bila? Ez, patatak ekarri dituk Karrantzatik. Nik egiten dut hortua, eta, bueno, hortutik hartu ditugu patatak. Bueno, orduan argi dago hemen gaudela talde irabazlearekin. Bueno, ikusiko dugu. Baina, nire asmoa azken finean eta irabaztea. Nire asmoa da ondo pasatxea lagunekin, denbora pasa, tortilla batzuk egin, daztatu eta ondo pasa. Argi dagoena patata tortilla bilbotar eta bizkaitarrei ere, bizkaitar asko etortzen da gaurkoan, arrakastatsua dela eta gustukoa dutela bertara parte hartzera etortzea. Da ganera tortilla hemen invente zan. Bakizu espainola dana batzen erurentzako, baina nik beti esan dut tortilla gerra karlistatan invente zan. Tropiari jaten emoteko, eguneko produktu aguante ditia asko, ez dela alperri galdu, da hori invente zan tortilla patata. Torta de patata, ik este manero rekorbestaldekoa, torta de patata, koño! Bueno, ondo joan daitela goiza eta gozatu zuek ere. Eskerrik asko.